Hemen txegode, Arrigorriako Ausartak lasterketako 3. edizioan, eta aurten, urte berezia, aurrek urtean lasterketa virtualki egiteko beharra auki genuen, eta urte bete lanean, gogor lanean, aurten berri hori fizikoki aurrera ateratzeko. Gaurkoan txakurkrosa dugu eta bihar mendi trail lasterketak izango ditugu, guztira 400 eta 15 parte hartzaile inguru ditugu. Gaurkoan txakurkrosean 101 parte hartzaile. Lasterketaren ezaugarri nagusiena solidarioa dela, lasterketa solidarioa, eta aurten Kaminus elkarteari bideratuko ditugu, espero dugu biltza 600 euro. Arrigorriagan txakurra izateko herri aproposa dela esan genezake, azkenean mendi inguratua gaude eta guztira 1400 txakur inguru ditugu herrian. Txakurkrosako modalitatea berezia da, gure txakurrarekin korrika egiteko aukera dugulako, beraz talde lanean aritzen gara. Txakurrentzat oso ondo etortzen zaien kirole jarduera da, askola zaitzen dira, emozionalki ere bereintzako oso ona da. Mendi lasterketa baten eta txakurkros baten arteko aldea esan genezake intentsitatea dela, askoz ere lasterketa intentsoago da. Txakur bateri lotuta korrika egiten dugulako eta azkenean txakurra beti frenatuta doalako eta azkenean gure puntutik ateratzen gaitu txakurrak. Aurten martxan jarri da Deustoko Unibertsitatean korrikan proiektua eta txakurkrosa da oinarria eta urriko hilabetean egon gara Deustoko Unibertsitateko kideekin, ikertzaileekin elkarlanean, proba batzuk egin dizkiogu korrikalarei. Gaurko ikerketaren helburua izango da datu batzuk biltzea, datu fisiologiko batzuk batzea eta ikustea zer gertatzen den, txakurkroseko korrikalarien gorputzetan, fisiologikoki zer gertatzen den intentsitate altuko modalitate honetan. Azkenean gure helburua da apur bat deskribatu txakurkroseko korrikalari baten perfila zein izan daiteken, Egiten gabizen proiektua eta ikerketa 2 egunetan banatu dugu. Lehenengo egune esportzu froga batzuk egin genitun laborategian, jakiteko zenolako perfil fisiologikoa sekaten eta gero baita ere perfil antropometrikoa neurtu. Gaurko egunien lasterketa ofizial batetan ikusiko dugu jungo direz denbora osoan GPS-arekin eta bihotz maiztasuna neurtzeko rezeptore batekin eta egingo duguna izango da dana erregistratu, datu guzti horiek erregistratu, jakiteko zenolako esfortzua den eurentzat. Oso ikerketa gutxi daudenez kanikrosaren inguruen, guk ikusi nahi dugu txakurrara eroan da, ia zenolako intentsitatea daroaten lasterketan. Ze badakigu asko saltuagoa dala, eurak esaten dutelako, azkenien frenatzen doazelako txakurra eta hasikeran ikusiko duzuen moduen asko sarina urteten direz. Azkenien egingo dugu salto froga bat leno, ikusteko zenolako potentzia dakaten behatalean, eta gero heldu bezain laster egingo duguna izango da baita ere parametro fisiologikoak neurtzeko laktato muestra bat, hartzen dugu belarriko kapilarretatik, ziztada txikitsu bet hartute, eta horrekin guk badakigu zenolako nekea ekar dezaketen. Guk egin nahi duguna azkenien da jakitea zenolako aldea egon aldan eta entrenatzeko orduan gomendioak esarri. Printzipioz edozein txakur parte hartu dezake txakurkrosean, hori azkenean entrenamendu bat eduki behar du aurretik, ohituta egon behar da kirola egitera, pisuz ondo egon behar da, almohadiak eta ondo izan behar ditu. Badauzen mota ezberdinetako txakurrek, batzuk izan dabizen txakurrak oso ondo doiez, beste batzuk badauz txakur bereziak musinetik datozena, laskanoak eta holan, brakoak ere oso ondo doiez, baina esan edozein txakurrekin lehiatu beharko ginateke. Hemen begiratzen ditugu kartillak danak eguneratuta egon behar dira, bakuna batzukin, eta noski txakurra kartillan jartzen duena izan behar da, eta mikrotxiparekin lotuta egon behar da.
Eta gero, begiratzen diegu pixka bat, eta zelan dauden mukosak, anemia eduki alduten, begiratzen dizkiegu oinak eta almohadilak, ondo dauden korrika egiteko, eta azkeneko partez, auskultatu egiten ditugu, bihotzean edozer gaixotasun somatzen badugu soploak batez ere, ezin dute korrika egin. Korrika proiektuaren programa bat, edo behintzat alan gustatuko litzaguke aurrera ematea izango zen, Ausartak Txakur Trail mendi eskola. Gure asmoa da, mendiko solon estraeskolar, eskolaz kanpoko ekintza bat antolatzea, eta gure asmoa da, herriko gazteek kudeatzea. Arrigorriagan baditugu 4 graduatu, jarduera fisio eta kirol zientzietako graduatuak, eta gure asmoa da beraiek kudeatzea, beraiek bideratzea proiektu hori, eta txakurren hezkuntzarekin eta jarduera fisikoa ingurunatu sustatzearekin, helburu horiekin sortutako programa izango zen.